Nola eta noiz hasi ginen bianken gainean ibiltzen? Bada, ez dakigu. Hipotesi asko daude, baina oraindik eztabaidan dagoen gai bat da. Dakiguna da, orain dela 7 milioi urte, gizakien eta txinpantzeen leinuak bereizi ziren unetik oso gertu, jada gure leinuen bi hankako jarrera bazegoela. Teoria batzuk entzun nahi? Klimaren aldaketaren zein rift arana handiaren altxatzearen ondorioz, zuhaitz gutxiago zeuden eremuan evoluzionatu zuten gure arbasoek, eta batetik bestera ibiltzeko hobe zen zutik ibiltzea, begiak altuago ditugulako eta arriskuak hobeto ikusten direlako. Gorputzaren temperatura mantentzeko. Zuhaitz gutxiagorekin eguzkiak gogorrago jotzen du eta bizkar osoa baino hobeto zela burua soilik berotzea. Zutik egonda, haizeak gorputz osoa hoztu dezake hobeto ere. Abiadura basuetan, eraginkorragoa da lau hanken gainean ibiltzea baino. Sakabanatuta dauden elikagaiak biltzeko esaterako. Edo izan liteke ere, emeak titia ematen zeuden bitartean, arrek alik eta janari gehien garraiatzeko aukera ematen zuelako. Pero, hau, 19. mendeko gizon bate proposatu zuen eta ez da ondo zahartu. Edo, zutik egonda, emeek euren sexu organoak eskutatzen dituztelako eta arrek gehiago erakutsi. Gizakiak ditugu primate guztion artean zakik handienak. Edo izan daiteke hipotesi horietako batzuen kombinazio bat.